Gurean emoten dugu lanbide heziketako erdi mailako ziklo bat, mekanizadukoa, eta gero goi mailan fabrikazio mekanikoko beste bi ziklo, produzioa eta diseinua, elektronikako beste bi ziklo, telekomunikazioak eta automatizazio eta robotika, gero marketingean bentaseko zikloa eta gero segurtasun arloan ingurumen hezkuntza eta kontrola. Da hori da, proiektu honetan, ziklo hori da, proiektu honetan parte hartzen dauena. Proiektuaren izena da Ni ekara, zu zergatik ez. Ekaren izena da, zikloa da erderaz, Educación y Control Ambiental. Proiektu honetan hartzen dabe parte ingurumen hezkuntza eta kontroleko ikasliek. Eta da ziklo berezi bat, oso eskaintza txikia da estatu noan zehar, eta guk guz hemen estatu osoko ikasliek amengoetatik aparte, adibidez Albacetekoak, Kantabriakoak eta baita atzerrikoak ere, adibidez Mariela gero agertuko dana da Boliviarra, naiz eta hemen bizi. Da gero hori sustatu behar dugu edo hemengo ikasleekin euskalduna direzenekin. Horrek emoten dozku edo egiten dozku zailtasun apurbet euskararen trataeran eta bakotzaren hizkuntza eskubideen baloreak aurrera eramaten, ez? Hemengoak euskalduna dire gehien bat, eta besteak ez dakite ezer, eta orduen hor daukagu zailtasun bat, naiz eta gero hori proiektuan saiatzen gara hori konpontzen. Urte osoan zehar taldeka lan egin dugu proiektuen bidez, eta ni adibidez nire taldean 3 pertsona gaude, 3 euskaldunak eta euskaraz hitz egitea gustuko dugu. Eta hori, lan egitean, lan giroan, euskaraz hitz egiten, euskaraz mintzatzen gara, baina gero adibidez proiektuak egiterakoan, idazterakoan, erdaraz egiten dugu, baina hori, gure taldean, talde barruan, euskaraz hitz egiten dugu. Julenek esan duen bezala, gure klasean 3 talde gauz, eta nirean 4 pertsona gara eta 4 euskaldunak gara. Eta gure artean euskaraz hitz egiten dugu eta ere txostenak eta ahozko aurkezpenak ere batzutan euskaraz ala gaztelaniaz egiten ditugu. Txostena gaztelaniaz aurkezten dugunean aurkezpena euskaraz egin dezakegu ala aldrebez, baina bietako bat gaztelaniaz egon behar da Marielak ulertu dezan. Ingurumen heziketa eta kontrola ikasten ari naiz, eta nire lan taldean 4 pertsonak ginen, haien artean Mariela zegoen. Mariela ez daki euskaraz hitz egiten eta berarekin beti gaztelaniaz aritzen gara. Dena den besteek euskaldunok garenez, euskara erabili dugu gure artean eta aurkezpenak egiteko. Batzuetan, aurkezpenetan, azalpenetan hitzak ez zitzaizkigun ateratzen gaztelaniaz eta euskaratik atera ditugu. Niretzat oso garrantzitsua da hizkuntzak ikastea, nik japonieraz ikasten ari naiz, eta Marielari eskertu nahi nioke egindako lana nire taldean, eta Mariela-san arigato aizki daio. Imainaya, zutega Mariela Alegre Rocha, kani Bolimia Manta, kai yachahuasip estudiasiani, Educación y Control Ambiental. Esta pequeña introducción que estoy realizando es en el idioma quechua, que es de mi país natal. Y como decía anteriormente David, he trabajado con él todo el transcurso del año. Ziklo hau normalean A ereduan ematen dugu beti, behin baino ez dugu eman B ereduan, baina egia da gure ikasleen realitate linguistikoa oso desberdina dela, eta gu bermatu nahi izan dugu beti gure ikasleak askatasun osoarekin aukeratzea euren hizkuntza. Ziklo honekin lotutako lan irteerak 2 alor desberdinetan banatzen dira batez ere. Lehendabizikoa izango litzateke ingurumenaren hezkuntzarekin lotutakoa, eta ikasleen zati handi bat parketzeetan interpretatzaile lanetan aritzen da normalean, beraz lan hauek aurrera eramateko nahitaezkoa izaten dute gehienetan euskara kontrolatzea. Eta gero beste arlo handi batean enpresetara joaten dira ingurumenaren kutsadura desberdinak kontrolatzeko,
hauetan ez da izaten horren oinarrizkoa hizkuntza, baina enpresa batzuek ere eskatzen digute. Ondanen hiru arlo daukaguz, hiru arlo. Bata da instalazioen ingenieritza, beste bat da ingurumena, eta beste hirugarrena da mantenimendu saila. Lanbide heziketako ikasleak hartzen duguz, eta normalean sail guztietan, barruko giro kalitatearen arloan bere. Talde gazteenetan nik uste gehiago erabiltzen dela euskara. Askotan, hemen barruan, bulegoan bertan, gaztek asko erabiltzen dabe euskara. Ja sartxoak garenok, ohituraz edo, erderaz gehiago egiten dugu. Biak erabiltzen dira. Normalean, biak entzuten duzuz. Normalean, lana azten da, euskaraz egiten da. Taldean euskaraz egiten aldugu egin lana, eta normalean, askotan egiten dugu lana euskaraz, talde barruan. Eta dokumentuak eta proiektuak bere euskaraz landu dezakegu. Zenbat eta gehiago jakin, hobeto.